Oporrak bakean hau Sahararren harrera programa da. Saharako errefuxiatu kanpamendua jaiotako haurrak dira. Euskadiko Frente Polisarioak martxan jartzen du urtero. 10-12 urte bitarteko haurrak harreran hartze ditugu ekaina bukaeratik abuztu bukaera arte. Asteko eta behin berotik babestea, behar dituzten elikagai ahalik eta orekatuenak ematea, mediku errebisioetatik pasatzea, gaixotasun txikiak sendatzeko gai da programa. Uztai hasieran etorri zen gure kasuan Nurdin etxera, eta tokatu zaigun umea gure seme bezala hartu genuen hasieratikan, beak ere hortarako aukera emate zigun, gure inguruan ere Saharar errefuxiatu bizi duten egoera zabaldu ahal izan degula, azkenen beraien herrien enbajadore hoberenak, eta etortzen dira gainea bizi pozaz beteta, eta ezorragarri izan da egia esan. Guk antolakuntza bezala familia bati eskatzen dioguna da 2 hilabetez haur bat zaintzeko konpromisua. Ez dago perfil berezirik, familia mota desberdinak daude, eta familia horrek 2 hilabeteko prozesu horren ondoren beste pauso bat eman, eta esan bezala haurroren familia ezagutu nahi badu, herria ezagutu nahi badu, hortarako ere laguntzen dugu. Izan da, beti dugu pilo bat, esperientzia ikerri positiboa, bisitan ere junginan, eta eukideu sekulako harreman ona beakin, oporra bakean proiektuak beak eta antolatzaiek ere piloa lagundu digute. Batez ere, Saharako herriak behar duen elkartasuna topatzen du, ez? Oporra bakean programak urte guzti hauetan, Saharan herriaren alde lan egiten duten jende asko bilatu dulako, eta gu guztion helburua, aurrak etorri, aurrak babestu, aurrak sendatu eta zaintzeaz gain, aurra hauek ahalik eta azkarren errefuxiatu kanpamentuetara itzuli aurretik, beraien lurraldera itzultzea da, ez? Mendebaldeko Saharara, beraiek lurralde bat badutelako, gaur egun okupatua dagoena, eta bertara itzuli beharko luketena. Bez litzakela beldurrik eduki behar behintzat, ez dutela beste munduko lanik ematen, eta justu kontrakoa gure kasu behintzat, positiboa izan da mandiguna gehiago negatiba baino deselo. Ez dala gure kapritxo bat, ez dala oporrak pasatzea eta listo. Handik aurre ere beste zerrei badagola, famili bat badagola eta herri bat badagola beraien atzetik.